Ideia sortu zen lehen urteko aste nagusian, juntatu ginen lehen urteko irrikitaldian, azkeneko egunean, aste nagusi piratako azken egunean, eta kuadria batzuen artean sortu zen kezka antigoko filibusteroak edo antigoko kofradia sortu nahi genuela. Orduan, juntatu ginen, normalean antigoko jaietan eta jai batzordean ibiltzen geranak, eta pentsatu genuen, antigora ere iritsi zitekela aste nagusi piratako egitaragoa ere bai, orduan antiguak ere badauka herri izaera eta pentsatu genuen guk ere kuadria ezberdinen artean sortu genezakela kofradia bat. Gure helburuak gehien bat dira jaiak deszentralizatzea, alegia la flamenka bakarrik ez gelditzea jai gune bezala, alegia Donosti guztian zehar zabaltzea Donostiako piraten aste nagusi pirata. Orduan pentsatzen dugu guk guneak eukita, antigon txantxerreka edo beste hainbat gune eukiditzak egun bezala, pentsatzen dugu horrea ere iritsi daitekela aste nagusi piratako egitaraua. Aste artean ere, antigon zehar kale festa deituriko elektrotxarangen topaketan ere parte hartuko dugu, antigon ibilbide bat osatuko dugu eta gero flamenkara etorriko gera. Gero aste azkenean izan pirata dokumentalaren emanaldia egongo da txantxerreka gaztetxean gaueko 10:00, eta ostegunean aingurak antolatuko bizi festan ere parte hartuko dugu. Txantxerreka gaztetxean antolatugu luntxa eta giro aparta dago da, eta animatzen dugu jende guztia ere beren bizikleta etorri eta buelta bat ematea beste kofradiekin batera. Lortu dugun gauza handienetako bat antigoko kofradian da adin ezberdinetako jendea batu degula, ez? Batez ere 18 urte bueltako jendetik 50 urteko jenderaino. Auzolanean ere txalekoak jende ditugu, gure txaleko propioak dira, eta lortu dugu jende pila batek egitea txalekoak. Orduan, izan da gauza bat auzolanean aurreratzea duguna eta ikusgarriak izan dira gaztetxean izan dugun erantzuna 30-40 pertsona ikusten nola josten ziren txalekoak, ez? Eta hori garrantzitsuena ez dela ikusten dugu antiguoko potentziala ikusita iritsi gehala adin ezberdinetako jende askoren gana gutxi gora bera 130 pertsona bueltan ibili gera gutxi gora bera eta nik uste dut hemendik eta aurrera 200 pertsonara iritsi gaitezkela, ze ikusten da antigoko festetan ere badaukagula jende nahikoa ere aurrera egiteko.